Euskal Herria arratzaldeon eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude beste egun batez, bi errezetakin, bi egunero, gu gara gu. Bueno, batzutan gehiago behin ditugu, lehenko gunean behin, kalabasakin inoen, 3 edo 4, zuk lehenko gunean behin zinun hau, tartarra, zebitzia eta gero... Bai, karpatxoa, noixian behin behin 3 edo 4. Hemen gatoz errezeta berriekin beste behin ere, eta zuei, arratzaldia alaitzeko asmotan kontu eta gauza pila batekin. Zein behar dugun gaur? Hori da, zein biozu gaur? Zeko zinau biozu? Bi, burruka, hau da boxeo burruka modu, ez da gizu? Nola da, nola ditugu, versus, nik enekien zer zen hori jartzen zutena? VS? VS, eta enekien zen nahi zuen, esan, ikuste zen, boxeo borroketan da hori, ez dakin hor, VS eta versus, ez? Bai. Bueno, ingo dugu gaur, txitxirio hamburguesa versus falafel. Biak, txitxirioekin, ero garbantzuekin iten dira, baina ez daukate ze ikusirik bata bestearekin. Aldaketa handiena da, hemen, txitxirio, nahiz eta ezberdin ematen duen, txitxirio hamburguesa egiteko egosita dauzkagu txitxirioak, eta falafela egiteko hauek ez daude egosita. Hauek daude bakarrik beratuta. Eta hainan ikiren ditut, erdi eta erdi egiten dut. Erdia txitxirioak, eta erdia babak. Baba lehorrak, baba lehorrekin egiten dut hau. Orduan, nola ingo dugu? Lehenengo falafelaren nasketa ingo du. Hortarako birrinduko ditugu kipula baratxuria robotean. Jarraian, txitxirioak eta babak. Horrek, katilu handi batean eron hasi, eta espezia ezberdinak bota ondoren, perresila, gero legamia, irina eta bikarbonatoa, eta utziko du pausatzen hori pixkat. Hori gero frigitu ingo du. Eta jungo gara hamburguesa egiten. Hamburguesa egiteko, haragi hamburguesa bat egiten dugun moduan. Ingo duguna da, txitxirioak ipularekin, berakatzakin da persilarekin da berrindu, kurri pixkat egituko diogu, irin pixkat gorputza egiteko, eta honen lagungarri, hau bakate saltza bat, jokurrarekin, limoiarekin, da menda pixkat batek. Oso, ondo. Oso gauza. Demora nago digu. Emango. Bai. Zuk uste? Ingo du denbora, ziur nahi bai. Zu kontu kontari eta ni lanian, tita hor lanian. Gaur ez da zuerduan, ez erbidar bier. Ez dauka, gainera dana robotakin da daukagunez, ez dauka ezer. Urduan barriketan egon gonez. Bai, ingo duna hori izan dakoa. Lehengo, hemen, bi kipula ero bi terdi dauzkat, txuria eta morea, bian hasita, eta hauek, berekatzatal batekin, birrindu. Ona, gero babak eta txitxirioak beratuta daude 12 ordu, ez daude egosita, Hoiek bai, horra, eta gero naztuko ditugu espezia ezberdinekin eta altzagarriekin. Baina hori, jungonez kontatzen, pixkanaka. Lasai. Eta hau da, txitxirioak azkenean itxeko beste modu bat, ez? Atzo ingen itxun laban, barazkisekin eta kuskusakin, bebai aldo egin humus erara, eta era asko dauz, azkenean, tradizionalki beti jan izan ditugu koiara plateretan. Hemen bai behintzat, guk, beti ez, koiarako zerbait izan da. Bai, hemen nabil hori. Ze ensalada, norbait ikuste zenuen da. Bai, garbantzu ensalada egin dut. Oindala bi egun behin, gauen garbantzu ensalada, Jennifer Aniston. Bai. Gero, ingau laban, hau, orduan, badauz txitxirioak, modu, era desberdinetako itxeko errezetak, eta binguan, ingo ditugu, hamburguesak. Orduan, daukou ring, lehen esan duzu boxeuan, ez? Daukou ringeko alde baten, falafela, holan? Itxoten, Bere, zerako... Eta beste aldian, zein? Horrek, badaukate holan norbait marketingeko, boxeolariak. Nik uste baiet, izango dabe. Horre praka motzak zelan diai motzak danak. Itxusixak diaz. Atarra diez, horrek, galtza motzak ibiltzen da bizena. Zuretako izango die. Patri, mesedez. Batzu ondo geratzen. Vale. Ez? Nola geratuko jako ondo, emoten dago, undia dana, bostaia, undixia bat da. Bueno, baina badauz, boxeuan eta badauz fina, bai, horrek, eske nire izan bai ezko gustatzen gako, UFC eta holako boxeua eta hola, eta ni, bai, eta ni, nahi edo nahi ez, arituana ze telebizan ikusten dut, beraz... Ni nabil ikusten, seria, Tysonen bizitzataz, bai, seria bat atara dute, eta, bueno, hor dago ikusten bere eta, egizan, tipo honen bizitza, aspertzeko ez da, bueno, hendik gerra ematen, baina ez. Bueno, ni bolan bozioa egizan, ez dut kontrolatzen, ez dut ikusten, lehen eta bain, oso berandu ematen da bilako. Hori bai, gaur egun bebai daukagu, ETB moruan, ETB nahieran, eta bueno, gaur edukisak nahi dozunien ikusi zeike, beraz...
Eta txitxirioak beti erlazionatzen die txirotasunakin edo pobrea izateakin, azkenean jaten zituztenak ziren baserri txarrak eta jende xumia, ez? Azkenean herritar xumia jaten zaudien gauza badala. Orduan, gaur egun, ez dago olako desberdintasunik eta mundu osoak jaten dau, jate ditzu lekaliak eta txitxirioak eta dana. Egia da, jentia askotan esatuzu, jatia garestia da, ez da izer. Segun zer jateo zuen, eta eltzekarixak beti jan izan dira, eta, segun zeintzuk arte dituzun, ez dira merkeak, bez? Baina, eltzekari kilo batekin, egun batzuetako jana badaukazu, Bai, egun desentetarako. Eta ez da baitzakirik ondo ez jateko. Bai, nire aitonak jaten zitzun, gainera gabonetan eta itxen genitzun guk, gaur egun itxen dan maixa, eta itxen genitzun kroketak, holan foie apurtxo bat ogi xigortuekin, eta jaten genitzun holako sarrera desberdin batzuk. Eta nire aitzitzak, indala ja bi urte ez dagoela gurekin, baina nire aitzitzak beti gabonetan itxen zaren babarrunak eta asa. Gurean asa urtero bai jani marra, asa. Baina nire aitzitzak asa eta babarrunak eta mundu osoa kroketak jaten eta gazaera bestia. Gurean egia da asa eta beti jan izan dugula, gabonetan asa beti urtero, baina asa ondo konpotatuta, lehenengo egozi eta gero olako berakatzakin da olixuakin da itxian poliki egiten da, ia da olako konpota bat egiten da, eta gure etxean nahi eta nahi ez da hori derrigorrezkoa. Ez da gabonetako... Eta sasoikoa da, gainera hori da, asa, neguan zer dago, hortuan asa eta dagoena dago, ez da besterik. Baina gaur egun adibidez, aiparkatu errezutekin soiaz. Gaur egun adibidez, gabonetan beti saiatzen zara, ukitzen, luxuzko gauza moduan, ez? Urdai espiko garestixena, foie gras, ez dakit, arategiko onena, eta joeten zara gauza berezixak izeten, eta azkenean, beste osagai xumiak, txitxiruak modien moruan, edo asadan moruan, edo babarruna dien moruan, alde batera utzuten dituzu. Eta ez dakit, kuriosua pentsatzen jata. Patri, bitu zer esan behar duan, iritsiko da eguna, jendeak, gabonetan jango dituela, babarrunak, garbantzuak, arrain sopa, eta holako gauza, eta lujo izango da, ze ja horrek gauzak inok ez dituen ezingo. Arrain sopa bai. Arrain sopa gaur egun jaten da, baina nahi dut izan, igual jendea pasatuko dela lengora jaten, Ero arrotza frejito batzuk, nik gabonetan arrotza frejituak, gaina boilurra gero, trufa gainetik botata. Gabiz, gauza xumiei buruz hitz egiten eta bentsa zara zu trufaken. Beti lagunen bateko paritzen dizut pixka. Errezetan no, pixka. Hemen dauzkago, garbantzua babak, berakatza eta tipula txikituta. Piperrautza pikantea, koiarakada bat. Kanela, koiarakada erdi bat. Gero, kuminoa, beste koiarakada erdi bat. Kumino hautza. Gero hemen, bikarbonatoa. Koiaraka txiki bat. Entzun dutena, bikarbonatuan inguruan da, zuk uste dozunean txitsirio gordinak berotzen, edo beratzen, barkatu. Biguntzeko. Biguntzeko, askoz errexagoa dela, ez? Eta azkarragoa. Igual, 12 ordu auki biharrian, igual izate dituzuz dakit. Eta gatzakin bebai, nik gatzakin da urberoak jartzen ditut. Bikarbonatua beharren, gatza eta urberoak jartzen ditut. Eta hemen iten diguna da, guri altzagarri lana ingo zigun. Eta ero hemen, irina, koiarakada bat, eta oin hau lantzen jungonaz, eta esan dakoa, hemen dauzkago, altzagarria eta bikarbonatua. Orduan honek, oin, gatza eta botako dio, piper beltza, hor lan pixka bate behar du, orduan utziko pausatzen. Iskina batean, da jungo gara egiten, gure hamburguesen orea ero esan. Orduan, irina, izan leike, irina, harto irina, edo gurin irina, baina... Gari irinakin indut beti, Gari irina, barkatu gurin adinak ez da besistetzen, baina, bebai, inleike txitxirio irinekin, ez da? Horako gauzak eta saltza itxuste. Atzo gabizen berbaitzen, sukaldaritza roboten inguruan eta nik txitxirio irina noiz baitxein dut etxekua. Azkenean, lehorra gauzen txitxirioa, saltu, eta birrindu. Kristoneko zarate itxen daue, pentsatzen daue, igual, zure bizilagunek pentsatuko daue, ez dakit, obretan zabizela etxien, ze kristoneko zarate itxen daue, baina, bueno, etxien itxeko aukera behoi badau. Bitxo, nik egia esan, erosin izan dut, eta erabili dudanean, erabili izan dut, azkenengoa, ekain, daukagu nire seme lurren gelakoa, eta lurren urte betetzetan, iaz inuen patata tortilla bat, txitxirio irinarekin, azkenen txitxirio irina uraekin adaztu ezkero,
ez da arrautza, baina antzeko zerbait ateratzen da. Eta tortilla atikia badago, eta gainek arrautzari alergia dionez, Bai. Horrekin ingenion, eta gustatu zelan? zitzaion, gustatu zitzaion, da, oine... Ez que beti entzun dut, taberna veganotan eta ibiltzen diela olako... Bai. Olako... Ez da berdina. Ez da berdina. Ez da berdina, baina Alternatiba osoa da. Bai, ona da. Aztu inzait. Apuntatu. Honek berez dauka gero martorria eta perresila, holan, eskukada eder bat. Nik perresila bakarri botako dio kasu honetan, Zango da, gure falafel berezia, baina berez izango zen eskukada txikitxo bat martorria eta bestea perresillana. Gaurkoan dana perresilla. Eta atzo gabizen berbaitzen kolagenioai buruz, zelan dan, gelatinaren kontuak bai, ez? Azaran malgutasunandako ona, ezurrentzako bebai, ez? Ezurren ongizaterako bebai ona, eta honek kolageno asko dauka bebai, ez da? Txitxirioek, edo ona dala bebai gauza horreindako. Bai, esaten da, bai. Eta, bueno, gero oso ohikoa da, txitxirioak, gero olako lekale bat, arrozarekin naztuta. Nik hori hori gure izeban etxean beti ezagutu dut. Dilistak arrozarekin, ero txitxirioak arrozarekin, eta egun hortan plater bakarra zan. Eta gero, sukalda nintzenean, enteratu nintzen, bi hoien nasketa proteina oso bat esortzen dutela. Orduan, ez talazetan xerra bat, ero arrainan jan behar, nasketa hori, proteina osoa bai da. Eta hori da, nasketa hori askotan egiten dute, barazki jaleek. Eta hori guk etxean beti ezagutu. Nik izeban etxea guten nintzenean, dilistak arrozarekin askotan. Beti da nik izan da, ez? Bai, eta petzatzen den zala, hori, ero, ez dakit, berak igual ingo zuen, ikusi zuelako hori etxean lehen, igual tripa betetzeko, ero dana batera, baina behitu ze gauzak, igual, jakin da, izango zen, hori, lortzen dutelako horrekin, osagai, jaki oso bat, esan zau. Ez da utxarto. Bai. Bale, txitxirioak, hauek egosita besteak egon dira uretan beratzen 12 ordu, hauek egosita daude, da, lehengunean inuen saldan Nikolako saretxo bat daukat, beti txitxirioak sartzen ditut, eta hoiek egosita, gerrinduko ditu, baratxuria tal batekin, eta kipula erdiakin, hau, ederra da. Eta txitxirioak beratzen dien moduan, gube, igual, ez dakit, beratze falta ez daukogu, ze hori beste gauza da, baina noixian behin, ez, hain, ez dakit, bizigara olako erritmo soro baten, hain beste lan eta, ez dakit, mundu moderno honetan, ze batzutan bebai bidegu beratzia edo lasaitzia. Gelditzia pixkat ez zitzaigun gaizkiet horriko. Nik uste dut, bueno, ni hortan ikasi nuen, ni lehen egia da, jatetxetan lan iten genuenean da, bizegin, ordu pila bat, loari ordu pila bat lapurtu, eta egia da, lagun asko zenbat ikuste dituzu, holako ogibide, jente asko, ez, ogibide gogorretan, gutxi deskantzatzen eta lan iten dutenak, arpegian ikuste zaie, sarrago daudela, sartu iten zara. Neri ikusten doztazo lan sarrauna bola edo? Ez dakit, zaitut ezagutu, oino lan ezagutu zaitu, Patri, orduan ez dakit esatea, hemendik jointala 10 urte egon zinen, ez da, asko sobeto zinen. Hortara ino ezin duten. Asko sobeto ziur baiez, baina... Ekarri argazkixak, goinala 10 urtekuak, eta orduan jaitze egiten, bai, Patri, mesedez, zaitu, geratu utzi txorien etxarto etorten jatxo. Txorien lan atsegina da eta lan politxa da, bai, hemen zuekin egotia egunero kosinatzen, beraz guk sortia dauko. Baina ezkenean, hori ez, lan gatz bat eikutzen bozu, politxa da, bai, denbora pasatzea, ez, konpentsatzeko, denbora pasatzea, zenidekin, semealabekin, lagunekin... Baiz, nire egunak 24 ordu dauzka, Patri, eta justu biltzen nahi. Zureak ez dakit 36 ero dituen, ero nola iristen zaren danara, baina... bai. Ez dakit trukoa, ero Tetrisean oso nazinen, garaztetan. Tetrisean edo ez dakit, hori, deskantxu falta, nik uste deskantxu falta dala. Zuk azkenean kirola daukotzu, ez, hortik... Eskapatoria. Hori da, iesbide modu. Iesbide modu edo, bueno... Azkenien ez da iesbidiez, ez da zure bizitzatik ies itxen dozula, baizik eta zure bizitza aberasteko bai, ez? Azkenian lan pertsonal hori izateko eta hori. Deskonektatu inbarra noizian denetatik, nik uste dut... Edo konektatu. Deskonektatu. No, konektatu nahi dut esan, konektatu kirolakin, zurekin, zure... Bai, txokoekin, baina nik ala ere, bueno, ni bakarrik biltza gustatzen pila bat, eta nik egunero, berdin zei, kirolean, ero sukaldean sartuta ero, behar ditu nire ordutxoak, ero
zuretzako. Inorekin gabe, ez itzein, ez ezer, eta gaina hortan, telefonuanik tono ezberdina dauzkat. Dauzkat, bi tono hartu beharrekoak, horren nahi eta nahi ez. Eta ama eta bikotea. Bestea, kasuik ez da behiratu bestote jame. Horre, ama eta bikotea, horre, bestela hartu zaitu nola, telefonoa, bestela kontuz. Bale, baratxuria, garbantzuak egosita eta tipula. Oin, ezberdina izateko kurri pixka bat. Eta hau da, bueno, etxean behoi nik egiten dudanean, haragi bolak, haragi hamburguesen nasketa, hola, juten ez jolazten, etxean daukadanakin, espeziema beti gustatzen zai botatzea, neurrian, ume txikiak holan CSI, holakoak aurkitzen dituzte gauzak ikertzailea dira. Aurkitzen dituzte tokia, holako molekula txiko eta hau zer da. Bai. Lupa gabe, baina dan aurkitzen dute. Eta espadauz oitxuta, esake zebe gustatzen hori hortik aurkitzea. Eta egia da, gu gordan ekik dana probatzen du, lurrekin bizka da burrukan ibiltzen gara, baina aurkitzen dute dena. Bai, hori bai. Persila. Gero, gatza, piper beltza, eta naziko dugu, eta nik hemen oloa irina daukat, bestela olako ogi birrindu ero nahi duzuena, azkenean gorputz pixkat emateko, ni, Bai. Eta lehen, bueno, gabizen denbora iburuz da berba itzen, Mafaldak, Argentiako Mafaldak esaten zauen, paren el mundo que me quiero bajar. Ni horren salienaz. Ni noixian behin, naixadot, aburat gelditzia, eta hori niretako denbora aukitzia, Ni Mafaldana bagizu, dana dauzko da. Bai. Danak. Zure garaiku esan, ez? Sarrau esango nuke, baina, behitu, Mafaldan noizkoa dan, eta gaur egun Mafaldan historiak egunean daudela. Ez direla holan atzean geratu, gauza berdinak gaizki jarraitzen dute, hanka gauza berdinetan sartzen jarraitzen dugu, eta Mafalda... Ezkenen historia beti errepikatzen da, beraz, Mafalda naiz eta, igual nire aman sasoikua izen, zurie baino, oso eguneratu dau. Bai. Bueno, hamburguesak, haragi bolak, edo zer gauza, hau da momentua oin, probatzeko gatzezero ondo dauden. Batzutan, jendeai ezaio gustatzen holan gordinean, baina espazaizu ardura gatzean nola dauen, berdin da, baina nik, hau izaten da puntua, probatu, eta gatzez ondo daula ikusteko. Garbantzok egositxa dauz, beraz, janseik eta ez da... Baina, bueno, nik aragisa bai, okela pika babe, gaina kurritxuak, deko non, pikante puntutxu bat. Bueno, gehiago jartzen botazu, Ez, niku, Patrizia. Gero beste errezeta dauko gure, eta egongo gara... Zu bueltia ematen duzu nien botako atzata purtsua, gexaura. Egongo denbora guztian jaten. Bueno, hau, listo. Hemen dauzkagu gure falafelan nasketa prest, hau ere bai, eta oin ingo duena da, utziko dut hau hemen pixka pausatzen, zaporeak orustartzen, eta jongo gara, aguakate saltza bat eitiko. Aguakate saltza da oso zaila egiten, baina ikusiko zu zer ezingo dut. Osaina guztian nazi eta berrin dengo ditu. Zaiena igual da aguakatia puntuan aurkitzea, ez da? Hori da nik uste dut errezetako zaiena. Bakizu denda batean, fruta denda batean zehatzen zuen, ez? Pegatina batzuk, ez? Ez, zeuden. Aguakate, 6-8 10 aguakate, kaja batean, da erdian koko bat. Eta kartel bat. Aguakateak helduta daude. Zerbait gogorra ikutu nahi baduzu, kokoa ikutu. Bueno, hori bada. Egia jende guztia hori bitzera. Bai. Hombre, koloreagatik eta normalen asko esaten dugu bakate batek. Eta disimulatu pixkatolan hartu, baina asko biguntzen die... Masajetan ibiltzen die batzu. Masajetan. Baina hori oso nazan de, aguakateak helduta daude. Zerbait gogorra nahi duzu, kokoa ikutu. Bueno, baina, bai. Kokoa ikututa ez beste gauza bat. Orduan, nik aguakatea eroste duten etxen, igual eroste ditut, banaka eroste ditut ointxe, nahi bat erostia puntuan da, janbioten egunean erostia, ze holan, bermatzen dut izetia puntuan, bere puntuan egotia, baina azkenian leku batzutan igual eroste ditut 4 edo 5, eta etxean izate ditut gogor dauz, eta gero, egun batetik bestera, pasauto dauz. Orduan, askotan izate ditut arazuak edukitzeko bere puntuan. Orduan, nik uste dut,
oso erreza dela esan dozula, baina punturik zaiena, hau da. Nik intentu agarratzen ditut, heldua eta bi hiru berdeak, bi helduak. Helduak oskaiura. Eta berde daudenak sagarren artera. Sagarren artean lehenago heltzen dira. Eta june ikusten, eta heldu puntua iristen hasten denean, oskaiura. Bakizu, azkenean, hotzakin. Sagarren onduan. Sagarren onduan, bai. Nik enak izan truko hori. Bai, sagarrak laguntzen dute edozein, zu banana batzu jartzen dituzu sagarren ondoan, eta lehenago helduko dira. Eta gaina, aguakateakin honen esate dute dela egunkari batean bilduta. Baina bai egia da, ikusten duzunean, biguntzen ari dela, oskaiura zehorrotzarekin astiro helduko dira. Orduan eskare ibili behar gero presaka eta korrika, dena aguakateak egiten. Gaur, aguakate krema, gero dago aguakatea labean erreta, aguakate musa, eta aguakate arrautzesnea. Ez. Ikusten duzu txorien, ikasitzen duzula bai, entretenitziaz gain. Beraz, ontxe, aguakatea. Bai, hau ingo duguna da oso saltza erresa ingo. Hau izango da azkenean dipeatzeko balio digun olako saltza bat. Dipeatzeko, ze moderno zaizan. Eta ingo dioguna da, honi, gehituko diogu, jogurra, hemen martorria o menda, nahi duzuena, nik kasu honetan menda botako diot, limoia pixkat, azido puntu bat ondo etortzen zaio, eta oliba botatzen jongo naiz, ni nahi dudan gorputza izan arte. Hori bai, oliba, ez dio botako haue fuertea, botako diot. Ekarri. Ez zurra baiku zertako den oso ona? Nik landatzeko erabiltze dut. Baiku zertako den oso ona? Eta zetako? Olako zintzilikariak egiteko. Tragatzeko edo esami senyora, ja. Honek nahi dozta txorienetik bota, ja. Aitu, karre. Aguakatia, hola, mosten dozu. Ui, kontu, hemen, irristako rau garbitu inberko zan. Bai. Ez da, odolaite mot, txarribo dakingo ditu, bale? Oiene. Bueno, oin hau... Bilurra pasadote, momentu baten. Hau biguna da lantzeko. Laban batekin, artista basara hemen aldauzola, uburu batean ez da izan, eta biguna da. Eta lehortzen danean egurra moduko ageratzen da. Baina gogorra, eta oin hau landu aldozu. Hartu, hemendik moztu, egiten duzu nahi oso marrazkia. Bai ez? Txorieneko txoritxo bat. Hori da. Eta gero, lehortzen danean gogortu egiten da. Egurra moduan geratzen da, eta, bueno, holako... Zan, nik egin ditu lehen, olako eskulanak eta erlasatzeko... Artistia zara, Erlasatzeko, eukinuen sasoi bat, aguakatea, mundu guztiei aguakatea eskatzen ibiltzen ditzen. Nik itxe dutena da, lasaitzeko niri gustatzen gatolan, hortuan, nik hortua ez daukat, baina balkoia daukat eta balkoian landariak dauzkat, eta etxe barruan bebai. Eta gustatzen jatena da, aguakatian ez zurra, lehengo lehortu itxendot, paperakin, eta eukitze ditut 3 edo 4 egun lehortzen. Eta gero jartzen dut 3 pintxo, edo 3 palillo, 3 sotz, eta jartzen dut ur gainean, eta gutxinaka joaten da, hasten. Bai, guk zuaitza daukagu, ama dauka, 5 metrotako zuaitza, baina oin esan digute... 5 metrotakoa, eta aguakatiak ez da ematen. Ez da ematen, ez behar du... injertoa eroin behar zaiz, ez da nola, beste bat behar du. Oso politxa geratzen da, etxean aukitzen bozue zurra, zuek begiratu interneten edo, jarriko igual abildua txorienen Instagramen olan trukoren bat, zuek landatzeko zuen aguakatian zurra etxean, eta ikusiko zuen zelako errez dan, eta zelako politxa geratzen dan. Uri egia esan, hankriston zuaitza eta amak etzekin da, egon ginen Tenerifen, olako landaketa batean, aguakate landaketa batean, eta galdetu nahi, guk olakoa daukagu, eta ez, behar du, hori, sartu inbarrizu beste adar baten ematen duena, eta horrekin gero ematen hasiko dela. Zer da, kiguia moduan, behar du aldamenian emiar arra, ez. Ez da, kiguia nahi dituzu? Pila bat dauzkagu etxean. Ekarri. Esatizu, Bueno, hemen 2 jogurdoaz, 250 gramo, naturala, noski, inungo azukererik gabe. Eta oin hau... Birrintzera, gatz pixkatekin. Utziko zut menda ostotxo batzuk hemendik. Bai, eta piper beltza botako dugu eskar. Oso ondo. Bani, lasaitzeko, hori landare mundua gustatzen jat, baina, lasaitzeko bere egunian bebai Indiara jo nauen, zean, 2019 garren urtia, niretako oso gogorra izan, zelan pila bat izan nauen, eta itxen nauen lan, astelenetik zapatura, goizeko 6-etatik, gabeko 11 arte. Egunero. Eta orduan, heldu zen, 2019ko udazkena, eta bukatu nauen, apur bat kokoteraino, eta joan nintzen Indiara 2 hilabetetan,
ondartzara, yoga itera, eta, sin maz, deskantzatzera eta lasaitzera. Eta ontxe indian, ondiogan nik joan nintzanean, ez zauen alakorik, baina ontxe indaue, sabor birziklatuakin, uarte artifizial bat. Hau, oza, bakit dala, kriston zuramena. A ver, esto tentzun eske... Zer esan du? Indaue, sabor birziklatuakin, uarte artifizial bat, holan luxuzko uarte bat. Zenbat metro karratutako erola. Ez dakiz zenbat, ontsa irakurrikot, ez dakiz zenbat metro karratu dauzkan, baina zabalduko da 2025 urtean. Ez dakitzu, bueno... Serio? Bai, igual txilloekin joan bigara 2025 urtean joan gona zuekin, eta hori, uarte hori deskubritzera edo abertzelan indaben. Bai, eskenean nahi dabe, hori ez, plastikoai, bigarren bizitza bat, a ber, hau da, isildu eta probau. Ez, baina, bueno, a ber, erabiltzen badute gauza honetarako eta ondo iruditzen zaitena. Metro karratu bebai dana, bak zer dan, ez da, arduratzekoa ero da, zenbat zikin sortzen dugun, ez? Eskenean, bai, birziklatzea ondo da, baina oberena da ez sortzea, ez, zikin hori. Bai, eta hori, baina alternatiba ona da hemen Julenek gidoilarixak esaten dau. Okurretzen zait, Euskal Herrian ere gauza berdina egin genezakela Santa Clara edo Izaro uartea zabaltzeko. Hombre, ez dakit. Nik dausen moruan be... Handixia bakitzeko? Handixia bakitzeko lan plastiko birziklatuekin. Niri dausen moruan be asko gustaten jat, holan arrixa, ura, belarra eta ezebek eixokin. Eta hau, uartiaz gain da luxuzko resort bat. Hau bakitzu pultzerita jartzen dut zuena, eta joaten zaretan... Ena zeu niños, loko pulserita leku batean. Ez. Hori, zer da, oza, nahi beste, hartu aldozula nahi dozuna eta... Ni egonaz, bueno, luxuzko hotel baten egon da nau, baina pultzeritana, enau sekula egon da, baina uda honetan, nezen arra egon zan Mexikon, Riviera Maian, alako hotel baten, egin zaben, sin maz, laguna joen ziren, 10 lagun, eta aste bat. Parrandan, bai, parrandan. Egotera, ondo pasatzera, lagun arte. Orduan, hori bada pultzeritan hotela, nik ez daukot inungo faltarik. Nik nahi xadot hotel txikitxo bat oran mendixan, ni bakarrik, hori pentsatzagat benetako luxua nik ez dut bihar pultzerita, holako gauza batekin be, posik. Ni arrisku izango nuko lako toki batean, Bai. Nahi dut esan, niri ez, arriskua, niri juten ez, eta nahi dudan guztietan, jatean, nahi dudan, ni janakin, nik arriskua ikustu du janakin. Bai. Parauko... Zu zagarotek izetan be bai, arriskutsua zara orduan, ez da? Korrika ibiltzen zana bat gurekin, zure tamainoko pixka txikiagoa. Aste betean 8 kilo. Hartu zituen, hartu. 8? Bai, olako kruzero batean. Aste betean 8 kilo. Baina zelan. Eta zein dozu. Esto es kakaina la zer. Baina dana eskura zauan handa. Hau jonda. Eta pon, eta jatekua hemen da, da pasteltxoak hemen da, bestean sanguitxak eta ez da egitzer da. Bai. Ikusgarria. Bale, oin fungo gara, olako... Opitxuak edo itxen. Falafeltxoak. Oso ondo. Falapelak be, nik egin ditzu danian laban egin ditxut. Baita. Laban oran... Koipe gutxi hau esan. Hori da. Hor ja, nahi duzuena, nik errezeta tradizionala egiten dizuet hemen. Eta ikusi... Aldo zuet testuria ikusi bidixuan, zigorrek hartzen dauen bitartean, eta naiz eta garbantzuak edo txitxirioak gordin egon, irabiatu ditugun momentuan, ikusten dozue zelako testura suabia daukien, ze azkenian 12 ordutan egon da beratzen, eta bigun dauz. Beraz, ez dozue inungo lan sukaldaritzeko robotik bihar hori irabiatzeko, etxean daukosuenakin, balio da. Eta hemen, beste hamburguesak. Eta hau da gure lehiaketa, ez? Esan dugu... Bai, versus... Ez daukate... Falafel versus txitxirio hamburguesak. Ez daukate zekusirik. Horregatik da kompetizioa. Bai, hau ziango zen. Ni oso falafel zalean ez, egia esan falafela gustatzen zait. Inoiz olako jatetxe turkiarren batero ikusten dugunean eskatzen ditugu. Eta gure kuadrian, honekin anekdota daukat, behin oso klasikoa gara jaten, baina behin nien hau falafela, eta dana gara, ostra, biletzen da! Eta gustatu zitzaien pila bat, falafela. Baina, bueno, zuet probau. Eta aldara etxean egin, Osagai pila bat dauzkate, baina... Baina, gero, etxean dauzkagunak, igual martorrixa da holan, igual arraruena, edo etxean ez duguna aukitzen, ze espeziak
beti erosi izan ditugu errezetaren batendako, txorienen ikusitza edo ez, beti daukagu hor, ez dakit, nik adibidez daukat espezia pila bat, hau erosi nagoen ez dakit zer errezetan dago da, gero, gehiago erabiltzen dozu, eta azkenean, txitxirioak beti dauzkagu etxean, tipula, berakatza, perrexila, die gauza oso... Bai, kuminoa bai, bueno, igual, eskuragarrixa. Nahi dut esan, aurkitzea dendetan erreza da. Bai, eta gaur egun, humusa inbadozu etxean, azkenean, kuminua seguro daukotzula hortik, eta horrekin nahi, eta jazta. Eta honendako bai, garbantzu egosiak, segeixo jarri hotzau tipula, perrexila, eta jazta. Bai, baina inditu moldatu, Osa, berez martorriakin zan errezeta, baina hau moldatzea badao. Eta gero, hemen nasketa guk inditu golan luzengak bolak aldituzue, hamburguesa modukoak, labean egin da, fregituta nahi dituzuna. Baina kontua da, egin behar dela. Mesedez, sartu sukaldean, eta kozinatu, eta gero dastatu. Eta gero argazkixatara, Instagramera igo, eta etiketeratu abildua txoriene. Zemate jan behar dabe azkenean falafela? Zemat zer? Zemate jan behar dabe? Zenbatek? Nik uste dut, hemen ikuste ditut bat, 2, 4, 5, 6 buru, 7, 8. Bueno, ni jarraitzen duten, baina egiten... Gaina lehiaketa bat daukagu aurretik. Beitzu, esaten dauen Alberto, nik ez, dala mingaina ateraten, eske? Kasurikin. Ne. Patri, esaten dututan egunero, ez autuko doz... Bai, ez da. Bitunek bat dauka testuria maionesa nabe, bai. Ez da, hau da maionesa bat, azkenean maionesa bat, baina beste zer gabe. Listo. Bueno, egin gaue lehiaketi, haber zein dauen onaua. Venga. Ez dakit. Venga, vale. A ber, niretzako... Bueno, no esaten ez dakit zein dago musua. A ber. Hau itzalduko dut. Hau da hamburguesa. Hamburguesa, zan dezaguna, guk beti aragiak egiten duguna, baina txitxirioak egin da. Bai. Eta hau da falafela. Menda nabaritzen zaio, Bai. Perrexila, bai. Ez? Menda zeukan horre. Ni nondik eta menda. Hemendik, saltxatik. Daun falafela. Banik esango zut, empate. Ze? Honek, nik uste dut, irabazten dagoela itxuran, eta honek, saporian. Urrengo platera, Patri. Bueno, eta ero konparaketa zurearekin. A ber, zeinek irabazten dagoen. Eta bigarren erresta honetan, egingo sushia damientzako. Edo, izokin tartarra, arroz kurruskariekin. Damiendako? Bai, damientzako da, azkenian, ez oso adituak dienentzako. Zuk espadakizu sushia era tradizionalien itzen, ze igual zailtasun asko dauzka, hau da, era errex bat. Da, sushi errexa. A ber, bale. Nik hau ez dakit ditu. Nik dakit diten era tradizionalea, baina... Joango gara gutxinaka. Orduan, hemen dauku arroz egosia. Hau naztuko dugu ospinakin eta sukriakin, egingo ditugu opiltxo batzuk, eta pasako dugu plantxatik, holan kurruskari egoteko. Eta gero, ontzi baten, moztuko dugu izokina laukitxotan, eta ingo dugu maionesakin naztu, siratxa apurtxo batekin, sesamo olio apurtxo batekin, sojakin, dana nahaztu, arrozan gainean jarri eta tipulinakin bukatu. Hori izango da, gure tartar, edo gure sushia, edo ikusiko zuzean geratzen da. Marinatuta jungo azkenean, ez? Izokin hori gordin ez da jungo, ez? Ez, marinatuta doia, azkenean gure olioakin eta gure sojakin eta danakin. Ikusiko zu. Bai. Ondo geratuko da. Gainera, hemen dana aprobetxatzen dugu eta txorienen oindala atzo ez, erein egun, egin gauen arroz krema bat, eta holan arroz egosisa sobra usan, eta frigorifikoan zaukogun da zein gogunekin da, behitu. Errez da hau, ze hemen dana aprobetxatzen da. Orduan, hemen jarriko dugu arroza, txuria, zigorrekin dakua, azkenean, etxetan eta askotan sobra itxen da. Beraz, bota biharrian, beti enzeik ez, berakatz batekin salteatu, edo arrautza batekin, edo, kubatarera da, edo nahi duzu moduan jarri. Ero bi hiru egunetan jan, zerbait.
Nik gure etxean, egia da, nik dena normal egiten dut 2 egunetan jateko. Egiten baditut listak, 2 egunetarako dire. Egiten badut txitxirioak, arroza egiten badut, ez da, egiten dut, desente. Baina berdin zaigu etxean, 2 egunetara berriro dilista jan, ero 2 egunetara berriro arroza jan, ero 2 egunetara berriro purea jan. Bai, nik itxe dutena da, azkenean oskailuan sartu, da igual, astelena eta aste artean ez dut jaten berdina, baina, bueno, igual sartu dut oskailuen da noixian behin. Hemen jarriko zertakina berotzen, eta gero, hemen daukat arroza, eta botakotzat azukre apurtxo bat, eta gero, ospina. Ospina botakotzat, normala, ospina normala. Bai, ospina etxean daukoguna. Bai, ze hau egia da, sushi egiteko badago ospin berezi bat, sushian dako ere ebiltzen dena, gozo puntua daukana, eta, normalakin ere egitea badago. Hori da, orduan, hau, nahaztu ingo, joango gara, opiltxo batzuk itxen eskuakin, eta hau plantxan jarriko. Horre egia da, Patri, jenteak askotan galditzen, eta gauzak oskailuan zenbat irauten dute. Irauten dute uste duzuena, baino askoz gehiago. 5 egunero erabili alduzue. Eta ikusten bauzu aragi batero, arrain batez, iraungi berdala, opasoain berzaizuela, hori kozinat, eta ez baduzue jaten egunean, kozinatu, azkenengo egunean, eta behin kozinatuta, behin plantxati pasata, labean, erreta, gixauan egin da, horre beste 5 egun gehiago irauten dizkiu. Orduan, luzatu alzaio bizitza. Ikusten bau, erosi dugu oiaskoa, eta jartzen du, gaur iraungitu ingo da gaurko egunean. Moztu, eta ez dago asmori jateko. Moztu, egin oiaskoa saltzan, eta oiaskoa saltzan horrek, 5 egun gehiago osgailuan, da bestela izosgailura. Orduan, luzatzen jatzu epia. Luzatu itxosu. Ni bota ez du botaten, zer. Asmatuko du zerbait, eta bestela izosgailuak dauzkagu gaur etxean oso handia gaur egun. Bai. Orduan behitu, hemen indoguna, zuk esan dozazun moduan zereala apurtu, eta behin zereala apurtu dauena, itxaskor bihurtzen da. Orduan, eingo ditugu gure eskuekin, opiltxo antzerakoak, eta hau plantxatik pasako dugu, eskerrik asko zigor olixuagatik, orduan hau plantxatik pasako minutu bat alde bakoitzetik. Eta bitartian, eingo goian etortzen dana, ekitzue sushiak goian ekatzen dauela, igual arrain zati bat olan gordinik, kasu honetan, tartarra engotzagu. Eta tartarra da? Tartarra modan dauz, Tartarrak, txorienen inditugu tartarra dara, aragianak, inditugu arrainanak, egaluziak indugu, inditugu barazkienak, inalduzu aguakate tartar batero, eta azkenean, normalean ezagunenak aragina dira, eta izaten da, moztuta, zati atal txikitan, gordina, zen egin dugu, Patri, zen egin zen du? Ai ama, ez nazako datzen, totoka errezetak jausten doaz. Bai, egisa da. Osea, bihurrik ere, niri sekule zitzaidan okurrituko. Saltxitxo jana. Egisa da. Saltxitxo tartarra. Bai. Eta hor bego goxua, izan zen, ni hemen, nintzen pentsetan, animali holan gordinetan da. Txuletana ez, isokinana ez, egaluzia ez. Ni nintzen akordatzen besta. Bai, gendun, eta oso, saltxitxo jana puntazo bat. Hor daukazu, sartu gure Instagramean, ero bestela eskatu guri, txorieneabildoite.es. Dudarik ero badaukazu, guk erantzuten dugu beti, Beti erantzuten dugu, eskatu errezetan batero nahi baduzue, ero zuei, edo zin okurritzen zaizuena, eta guk ingo du, lasai, lanerako pres gaude. Eta ez dugu kobratzen horregatik, Doainik, gaur egun doainik zer dago? Eze bez, oso gauza gutxi. Hori, guztia. Orduan, honei eman gotzau, bueltatxo bat. Eta hau edozin zerealak inin alduzu, Guk arrozak inin dugu moduan, harto beltza ere induzuela, ero lehen guneaneko errezeta intzen duten ez, kinoa intzen duten. Kinoa hori hartu eta bota beharrean, hartu, landu, beti hamburguesa batin behar badu zereal batekin, hori, gorka gereño, gerekutzi zigun. Danak ondo landu behar die, soberan geratu zaigun paella, atzo soberan geratu zitzaiguna, hartu paella hori, mamurtu igual hor dago sartu zizun untzia ero, iasko ero, gero ondo birrindu, eta plak, hamburguesa vegetal, sasi vegetalak. Bitartian, eingo dugu gure isokina. Nik erosten dut hau, dala, ez da azpizuna, igual, barrainek ez daki azpizuna, baina hau da, azalbarik eta, asunbarik. Bai. Orduan, hau moztuko dugu lauki txikitxotan. Nik behin izostuta datorrena erosten dut. Bai, gero, ekiditzeko honek anisakiak eta holako gauzak.
Orduan, gordinik jaten badozu, arraina, hobe lehengo izostia. Eta laukitxotan, txiki-txikitxotan. Hau, emango zaztazu, Neure kontu. goztazu, Vale. buelta, Volvena. ikuste duzu ezelako kurruskaria geratzen da nolan gainetik, holan nahi dugu. Vale. Eta gero, hau, Hemen, ondo. gainetik. Orduan, Eta, bueno, aurdun dauden emakumeak eta aragia ere bai, holan jan behar badute, lehenengo. hoiek izoztuta. saltxitxoi... Saltxitxoi tartaia. Baina benetan probatu zazuela saltxitxoiana, ze hemen gainera danok egatu ginen holan pixat harrituta, zatek, ze ona, ez? Da, zer bota zenion gozoa, zerbait dultzea zeukan, Ba, estia. estia zan, eta estia niri, esan sekule zitzaidan burura etorriko, baina, bueno, holako zerbaitekin, Bai, hau, jetxikostazu mesedez zigor. bai, Beitu. Zelan geratzen den, hau bai gordinik jan leike, Japonen eta holan askotan jaten daue. gure etxean burrukan ibiltzen gara. Bai, Aipatu, gure etxean sushiak indarren, gordinak alakoak erosten ditugunean, jatetxe ja Japoniarreta juten garenean, bakiu kartera prestatzea tokatuko zaigula, ze gure Sí, seme seme alabe, hobeto bai. merkeo batetzen zaigu, olako zinemara gonbidatzea eta ez da jatera gonbidatzea da, olako toki baten, garesti. Bueno, eta gero, badakizue, hor, ez dakit inoiz, gurutzatua, ez? Janariak ez gurutzatzeana eta osgailuan, beti aldala gauza kozinatutakoak gainean jarri behar dira. Gordinak azpian. Zegatik, behian dagoenai, gordinai beti kozinatu egin behar dugu. Goitik nahi gabe zerbait erortzen bazaigu hori gero zutara doa. Orduan hilingo dugu hor erori bazaio zerbait, zikinen bat, kozinatu egingo dugu. Ordea, kozinatukoetakoa usten badugu azpian, hori gero berotu ingo dugu asko jota. Orduan beti komeni izaten da beti. Gauza egindakoak, aragia saltzan inda daukagula, dilista batzuk dana oskailuan gainekaldean, beti taparekin noski, baina, bueno, hala ere, eta gordina behian. Baina behiak oskailuak izate dute bekaldean atal freskoena Orduan, garagardoak hor beti kendu, pixka gora zegoigon, eta aragi gordina, tarraia, eta olako. Niri gustatzen jaten haitxia, pasame este koiara, Bai? niri gustatzen jaten haitxia oskailuan ta da apuntatzia. Haukitzen dut pegatina batzuk, noizkoa dan, eta... Badaude gaur egun oskailu ez, modernoak, Nerea ez da pantailakin modernoa, baina. esaten dizutela zer daukazu alarma bat eta hau erabilin behar daia, bestela irangitungo zaizu. Nerea ez da modernoa, baina. Baina apuntauta izaten duzu, Bai, apuntauta izaten dut, noiz kozinatu duten, eta noiz arte jan aldoten. Badiz, arraina, edo bakaiagoa. Innauen, ez dakit, azaroak 3, azaroak 5 da epia jateko, ez? Fresko jateko. Hori denborek Orduan, ez digu beitu. denborek ematen. Hau, kuruskari honek atara ditut, honek bebai segitxuan atara ditut, baina igual beste platertxo batera, eta hemen daukat izokina mostuta laukitxotan, gehitxotzat soja saltxa, eta segitxuan maionesia, eta siratxa apurtxo bat, hemen jarrikotzat punta bat, badakit. Patria, saldo berriro siratza zer dan, Siratza batzuk da- egual lengunean ez zuten ikusi zaio bat. Siratxa da oso saltxa pikantia. Da saltxa asiatar bat, eta bueno, pipar oso pikantiekin inda dauena. Beraz, horren ikutu... Neurriakin, ez? Neurriakin, bai. Neurriakin. Eta hau bai, neurrixakin. Zer da sesamo olioa, eta dago Bai, oso ostras. kontzentratuta. Beraz, tantakatxo bat. Zema jenderi entzun dioni, sesamo olioa erosi dutela horrelako, ez da, errezetan bat egiteko, holan wokean eta horrela egiten da, eta ero nahi, ensalada gaur onduko dut sesamo olioak, eta botakuk oliba olioa botatzen dugu moduan, eta ero hori ez dago jateri. Ez. Sesamo olioa oso fuertea da. Pixka batekin, zan pixka bat ez mucho. Esate Pixka bat ez mucho, bai. Areke, bueno, Bai, dana neurrixan. Dana neurrixan, eta honekin, benetan, sesamoa oso fuertea dela. Eta bukatzeko, ingo, Tipulina. tipulina mostu. Itxura Beraz. hona dauka honek, hau pitxo lehiaketa baterako erolan Bai, kuadriako eta beitu. egiten duzuena, zerbait berezi moduan, hemen daukazu, aukera bat, Eta holan, arroza aprobetxatzeko beste modu bat, ez? Bai, gustatu zait, beira. Beitu. Ja, arroz egosixa ez tozu botako. Beraz, Alan ez bota inoiz, mesedez. Ez. Dilista ibota, oso goxua geratzen diela potajekin. beitu jarriko, Alez ez behiratu niolan, koiarak adotxo txikitxo bat, hemen. Holan bakoitzan gainean. Eta gero gainetik tipulina. Eta hone die,
Hau da gure ceviche erresa, ceviche ez, gaur da gure sushi, hainbeste errezeta moderno dauz, sashimiak, sushia, zenbat hitz ikasten ari garen, bai, karpatxoak, ez dakizen bat. Bueno, hau da gure tartar erresa, arroz kuruskariakin eta izokinakin. Beitu. Izokin tartarra, arroz kuruskariakin. Hori utziko dut, gero, Monikak eta berko dute argazkia atatzeko, nik. Zuk holan etxekoa. Ni etxekoa. Zue aitzakixak geixau jartzeko. Neurrian, nik kopisa bingotzu, zau, garbi geratu da. Hori polita. Taldian dako, behitu, hau hartukot. Eta honekin, launok bukatu du, beste txoriene bat, eskerrik asko beti bezala horregotearen, placer bada zuei egunero horri zatea, eta horrengoan gehiago. Agur.